Mondragonen ibilbide luze honetan, ez? Belaunaldi bakoitzak berea ekarri du eta berea ekartze hortatik gure esperientzia kooperatiboa eraldatzen da adaptatzen joan da, ezta? Momentu gizarte eta enpresaria momentu dinamikoa da eta hau importantea da ekartzeko beraien begiratua Mondragonekiko eta nola guretzat elementu referentziala dianak Mondragonen izakera hontan jakiteko behiek nondik ikusten dituzten eta euren perspektibatik eta euren komunikazio kodeetan nola transmititu daitezke. Norabide ezberdinetan garrantzitsua da gai hauek ikasleekin lantzea eta beraiek ere erronka honen parte sentitzea eta ikustea irudikatzen hastea hurrengo lan urratsak edo lan aukera nondik jun daitezken, hobetzak zen aukera zabaltzen dira lan aukera batzuk, baina nera beran interesgarria da baita kooperatibekin, belaunaldi gazteekin, beraien inkietudekin, beraien bizitza lan ulertzeko moduekin konektatzea eta hori gertuago ezagutzea. Egia da, ikasle bezala askotan ikusten deula enpresako bide hori oraindik urruti, baina egia esan, ni 3. mailako ikaslea naiz eta geroz eta gertuago dago lan mundu hori, orduan enpresen realitatea ezagutzea garrantzitsua dela pentsatzen. Ez nako nire ikopen hori, kooperatibena. Bai pentsatzen nagoen apur bat estruktura nahiko similarra izango zala beste enpresa tradizionalauak izan aldienak, eta hori aipatutako balio horiek hartuta interesgarria uste dela. Ez eta oso gertu gau esan, Mondragoneko kooperatibak eta Mondragon Unibertsitateko gazteak askotan zubi hori eraikitze edo konstienteki eraikitze garrantzitsua da. Mondragon gazteak lako ekimenek zubi hori benetan egi bihurtzen laguntzen duzkuak.